20. Ricardo Arregi kazetaritza saria epaitzeko Andoaingo Udalak izenaturiko epaimahaiak adostu du ondorengo azken erabakia hartu eta ezagutzera ematea. Kazetaritza munduan lehen urratsak egiten dituzten gazteentzat pentsatua. Gehienez, 27 urte dituztenek dute aurkezteko aukera. Aurtengo irabazleak honako merezimenduak ditu Ricardo Arregi kazetaritza sariko epaimahaiaren iritziz. Ofizio handia erakutsi du lan honen egileak. Atzerrian eginiko erreportajetan gazte baten ahotsa nabaritzen bada ere, jasole ororentzat modu ulergarrian emanak dira. Sariduna, Lander Arbelaitz Michelena jauna da, eta saritutako lana 2007ko ekainetik 2008ko maiatzera bitartean argian argitaratutako 3 erreportaje dira. Guardia. Ez dakit nik hormeste lore merezitu dan edo, baina ongi etorri izan daitezela. Ikasketa bukatu eta bere alargian lanean hastea ja ore bat baldin bada niretzat. Lehenengo urtean ja kazetari gaztearen saria jasotzeak indarra ematen dizu lanean jarraitzeko, eta orain arte behintzat gauzak alik eta ongien egiten saiatu bagea, berdin jarraitzeko adorea edo ematen du. 20. Ricardo Arregi kazetaritza sariko epaimahaiaren sari berezia. Diplomaz eta 4.000 euroz hornitutakoa. Epaimahaiaren sari bereziaren jasoleak exekuo, Bizkaia Irratia eta Bizkaia Agerkari digitala dira. Saritutako lanak biek ala biek 2007ko ekainetik 2008ko maiatzera egindako da. Saria bide edabideetako zuzendariek jasoko dute, Dorleta Alberdik eta Koldo Izuzik horren ez dira. Gurelako adinot, 1990etik irratiaren helburua euskariaren garapenean eta normalizazioan laguntzea eta bizkaiera dunei zerbitzua emotea izan dalako. Horretan jardun dabe gure aurrekoek eta horri eusten deutzagu geupe lantalde osatzen dugun 18 behar gino. Aipamen berezi egin nahiko nuke hemendik eurentzat. Eurak diralako entzulekin batera guzti honen arima. Euskaraz egindako kazetaritza suspertzea da, sari honen helburu nagusia, eta arlo horretan mendebaldeko euskalkia darregiten bi komunikabide saritzea erabaki ausarta, begitatzen jat eta sano osgarria, eguneroko jardunean euskalki hori darrabilgun ontzat. Are gehiago niretzako ganera Bizkaia Irratian 10 urte, eta azkenia 7 urteak Bizkaia Agerkarian egon dudazalako ez da. Normaltasunaren seinale, zeuslan, adierazmondeari errekaro barik, euskalkiari errekaro barik, euskarazko kazetaritzaren kalitatea, bikaintasuna eta barrikuntzea bultzatzea, zet bide horretan ekinez baino ez dugu lortuko euskararen eta euskarazko kazetaritzaren normalizazioa. 20. Ricardo Arregi kazetaritza sariko sari nagusia. Diplomaz 9.000 euroz eta Xabier Laka eskultoraren oroitikurra hornitutako. Honen bitarte saritzen direna kalitatea, berrikuntza eta eredugarritasuna dira. Hauek dira epaimahaiaren ustez azpimarratzeko alderdiak. Komunikazio gaitasunaren eredu, zorrotz, zehatz eta aberats ematen ditu berriak. Pasioa transmititzen du, ofiziora ekarri baititu praktikak emandako erakutsiak. Iritzien aberastasuna aparta da, ideiak ongi aukeratuz eta hobeto elikatuz. Kirolarroan egiten duen kazetaritza moldea eredugarria da. Azpimarratzekoak, gaiaren ezagutza harrigarria eta hizkuntzaz egiten duen erabilera biribila. 20. Ricardo Arregi kazetaritza sariko sari nagusia, Xabier Usabiaga Oiartzabal jaunarentzat. Ez naiz esaten hasiko orain zeinen harro nagoen eta zenbaterainoko gogorea den niretzat sari hau jasotzea. Baina beste sentimendu bat bizitzamenik adierazi nahiko nuke. Eta sentimendu hori eskerronaren eskerron adieraztea izango litzateke. Sari honek besteak beste nik uste komunikaziorako gaitasuna adierazten duela, eta nik uste ahalmen hori sortzez amarengandik, ama maiterengandik jasoa dudala, berak jaiotzez egindako opari izan zela. Baina kirola enitzen garen kontuak igu sortzetik izaten den hori askotan ez dela nahikoa izaten, mugatu izaten delako eta lanka gainditzeko
uztarri horretan sortzezkoari lana eratzi behar izaten zaio. Eta nire kasuan, lanaren garrantzia aitaren gandik, aita zenaren gandik jasoan nuen. Ark txertatu zidan nerabe nintzenean. Iaia beste osesiorik ez zuen izan, larre motzantzean ezi, eta lanaren balioaz jabetzea. Baina lanak badakizue bat denbora eskatzen du. Eta hori bidea pasio dugunok, askotan lanari, geure lanari, denbora gehiagin ematen diegu. Eta nire kasuan denbora lapurreta hori beti etxetik egiten dut. Haiek dira, nire denbora gabezia sofritzen dutenak. Ikusten dutunez beraz, zor asko ditut eta sari honekin zor horiek batzu behintzat kitatu egin nahiko nituzke. Horregatik sari hau eurentzat guztietzan da. Sortzetik eman zidalako amarentzat, lanaren grina eragin zidalako aitarentzat, eta behar baina askoz ere denbora gutxieko ematen dieran, etxekoentzat emazten mila, eta gure ilusemea laba, Mali, Helene eta Malaxentzat. Eskerrik asko. Horrezko aipamena, norabide ezberdinetan erabili izan du Rikardo Arregi kazetaritza sariaren ibilbidean zehar epaimahaiak. Aurtengo sarituaren merezimenduak hauek dira. Sarituaren ibilbidea zinez oparoa izan da. Konpromisoa handiarekin hartutako bidea hain zuzen ere. Euskal kulturaren inguruan erakutsi duen jarrera bultzatzailea ere sarigarria iruditzen zaio epaimahaiari. Horrela, azpimarratzekoak dira, Estok 13 taldea bultzatzeko egindako izugarrizko lana eta bertsolaritzan eta trekitixaren zabalpenean egindako ibilbidea. Rikardo Arregi kazetaritza sariaren ohorezko aipamena, Jose Mari Iriondo Unanue jaunarentzat. Rikardo Arregi sariak baditu niretzako sentimentu bereziak. Bat gutxienez Rikardo Arregi bera ezagutu nuela eta asko ezagutu ere. Gogoan daukat oraindik ua mendaron hiltzanean 78an esan duzu, baina 79an daukandik nota hartuta, 79an zen, ez da Rikardo Arregi hiltzen eguna. Oraindik ondo gogoan daukat notizia nola eman genuen Loiolako herri irratian. Eta gaur sari hau ahal dudan guztian luzituko dudan Rikardo Arregi sari hau jasotzean, eskerrak eman nahi dizkiot Andoaingo herriari eta eskerrak eman nahi dizkitzuet epaimaiko guzti hori, eta eskerra zuei. 20. urtera heldu dira Rikardo Arregi kazetaritza sariak. Hemen entzun dugun bezala, 88an euskarazko kazetaritza bultzatzeko eta indartzeko sortu zirenak. Eta arrezkero, urtero, hutsik egin gabe eman direnak. Euskal kulturaren munduan, oroar eta bereziki euskal kazetaritzaren alorrean, pisuzko erreferentzia izatera iritsi dira. Eta gaur esan dezakegu euskarazko kazetaritza sari nazionala dela Rikardo Arregi saria edo Rikardo Arregi saria. Lehen irratsaioan nunbait euskaraz 1932ko martxoaren 4an aireratu omen zen Donostiako Union Radio emisoran. Eta Joseba Zubimendik bertso honekin eman zion hasiera irratsaioari. Ua hemendik hotsa, abilazkar pizkorra hotsa. Gure hizkuntzan agur laztana ludiko euskaldun danorengana hortxe dikua. Agur laztan hori 1932tik aurrera lortu dugu lehen irratiz, telebistaz, kazetaren bidez, ludiko euskaldun danorengana iristea. Eta azken urteetan bai interneten bidez, bai irratikoa, bai telebistakoa, eta bai edizio elektronikotakoa ludiko euskaldun danorengana iritsi da. Katea ez da ordutik ona eten, seguru nago hemen aurrean daukagun plantelarekin, etorkizunean ez dela etengo, eta ez 20. Sarien 20. edizioa, 50. ospatzen dugunean ere, kazetari bikainak izango ditugula, edozein mediotan ari direnak, eta kateari eutsiko diotenak. Eskerrik asko guztioi, eta zorionik beroenak sarituei.